Bale? A ber, gaur ikusiko dugu beste bideo bat balore absolutuei buruz. Orain arte, zer ikusi ditugu? Balore absolutuko funtzio linealak eta funtzio parabolikoak. Bueno, oraingoan hartu ditut horrelako funtzio batzuk, pizka bat ezberdinak, adibidez, logaritmo bat edo zatiki bat. Bueno, orain ikusiko dugu. Logika berdina da. Aurreko ariketetan ikusi dugun logika berdina da. Bueno, aurreko bideoetan. Hau esan da, daukazue bideo hau ordenatuta erbuzio lista batetan. Bale? Egon daiteke funtzioen balio absolutuen lista batean edo lehenengoko batxillerreko lista batean, lista ezberdinetan egongo dira bideo hau. Beraz, zuek hartu behar duzuen lista eta ikusi horiek. Hau esan da, guazen ikustera. Bueno, ikus ditzagun, lehenengokoa oso erraza da, logaritmo bat. Gauza da, logaritmoetan, logaritmoen itxura beti da berdina, eta da, hau. Bakizue, funtzio logaritmiko batek beti du forma hau. Zango zu, kalkulatu behar da. Claro, hemen egiten baduzue balio taula bat, x eta y. Claro, ze balio emango diozue logaritmo bat. Ikusten duzue zenbat eta hurbilago, geroz eta hurbilago dagoela. Ez da, ardatzoni, y ardatzari. Claro, zer hartu duzue, x balioa, 0,00 bat, 0,0 bat, 0, bat. Claro, ez que tontakeria bata. Funtzio logaritmikoak beti egiten dira horrela. Esaten denez, a ojo. Bale, hori ondo, bale. Funtzio hau balio absolutukoa denez, azpitik dagoen guztia nora mugituko dugu? Gora. Horrela, ezta? Eta listo, hori izango litzateke gure emaitza hau kendu, eta hau da, gure emaitza funtzio bat balio absolutuarekin, funtzio logaritmiko bat balio absolutuarekin. Horrerte ondo. Orain, beste gauza bat azalduko dizue, funtzio baten aurkakoa, zuek ikas dezazuen hau, aurrera ikusiko dugu kontrako funtzioetan. Eta da, hau, funtzio esponentzial bat. Hau, oraingoz, sartu buruan, aurrera ikusiko dugu asko sobeto. Funtzio hau, da funtzio esponentzial bat, eta izango litzateke honela, kontrakoa. Izango litzateke honela, kontrakoa. Eta listo, hemen ikasi behar duzuen bakarra da hau, logaritmoa. Berantz, izango balitz minus logaritmoa, adar hau, jongo litzateke honantz. Eta listo, ikusi dugunez, hau azaldu dut hobeto, aurreko bideonez, aurrekoan bideonetan hemen uzten dizuet linka. Hau egiteko, orain esan dizuetan bideoan, ikusi hori lehenago eta gero etorri ona. Aplikatuko dugun logika berdina da. Zer daukagu hemen? 3x gehi x. Hau da, y bardin mx funtzio motakoa. Ez da hau, y bardin mx gehi n. Ez daukat zenbaki bat. 3, biderkatzen dago. Hau ez dago gehi 3 adibidez. Beraz, funtzio mota hau denez, nondik igaroko da? 0,0tik. Eta da, gorantz positiboa delako. Gure malda positiboa delako. Beraz, parte guzti hau igaroko dugu ona. Nola egiten genuen hori? 0-ren eskerretik balio absolutuari ikurra aldatuz. Orain ikusiko dugu, eta hobetu ulertuko duzue, baina da, lehenengo bideoan ikusi genuen logika berdina. Eskerreko partea, 0tik eskerrera, ikusten zuen, 0tik eskerrera ikurra aldatu, 0tik eskumara ez diogu aldatzen ikurra. Beraz, 0tik eskumara normal emango digu gorantz, eta 0tik eskerrera bede bera eman, gora emango digu, ikurra aldatu diogulako. Kalkulatzen dugu hau hobeto, 3 x, minus 3x gehi x, minus 2x. Hor daukagu, 3x gehi x, lau x. Eta orain zer egingo dugu? Oso erraz. Balio taula bat emango diogu honi, eta balio taula bat emango diogu honi. Ze baliorekin? Honek esaten diguna, 0 baino txikiagoak, adibidez, minus bat, minus bi, eta horrela emango digu. Minus bat, bider minus bi, plus bi. Minus bi, bider minus bi, plus lau. Eta hor daukagu, berdina, honekin, 0 baino handiagoak, adibidez, bat bider lau, lau, bi bider lau, sortzi, ez da gertzen, sortzi hor dikoitik. Eta ikusten duzuen nola, funtzio hau ez den simetrikoa ateratzen. Aurreko bideokoak simetrikoak ziren. Hau ez, horretik dira kasu bereziak. Beste bat, hau da pizka bat trampa. Zergaitik, hau da x zati x. X zati x zemata? Bat, ez da? Hemon edozer balio x-eri. Bost zati bost, bat, hiru zati hiru, bat, mila zati mila, bat, beti izango da bat. Eta nola da bat konstantea den bat funtzio horrela. Y bardin bat
funtzioa. Zuzen bat. Ezta? Hemen, x eta y ardatza daukagu, hau da bat garren puntua, hor, orain jarriko dizuet hobeto. Bai, karo, orduan nola egingo dugu? Zuek erabili orain arte ikasi dugun logika. Eskerreko parteari ikurra aldatu eta eskumako parteari ez. Zerotik eskerrera ikurra aldatu eta zerotik eskumara ez. Ikusten duzue? Minus eta plus. Bakarrik balio absolutuari. 0 baino txikiagoa denean eta 0 baino handiagoa denean. Orain azalduko dizuet zer denago. Orduan, beti izango da minus bat eta bat. Beti. 0 baino txikiagoa denean izango da minus bat eta 0 baino handiagoa denean plus bat. Ikusten zuen, 0tik eskerrera minus, 0tik eskumara plus. Horrela egiten da honelako balio absolutu bat. Esan dizuet, dira kasu bereziak, askotan buruz ikastea hobeto da, bai erabili aldu zuen neurrian erabili logika. Zergaitik ez dut batu 0 zati 0, hemen jartzen dudan modura, indeterminazioa delako. Ez da existitzen, errorea emango dizue kalkulagailuan. Beraz, 0 puntua ez da existituko. Hori da, bale. Jarrai dezagun. Hemen hiperbola bat daukagu. Hiperbolak bideo honetan azalduko ditut, bale? Hemen usten dizuet bideo horretarako linka. Hemen ez ditut azalduko, hemen bakarrik balio absolutua. Hiperbola bat da honelako funtzioa duena, ez da honelako itxura duen funtzio bat da, eskerretik eta eskumatik, baina balio absolutua dauka. Beraz, negatiboa den guztia gora igo behar dugu. Horrela. Listo, hemen ez dut ikurrik ez dut ezer egingo, bale? Ez da normala horrelako ariketa bat sartzea, bakarrik da zuek jakin dezazuen nola egiten den hiperbola baten balio absolutua. Badakit bideo zaila izan dela, behar bada bukatu da bideoa eta zaudete pentsatzen, ez dut ezer ulertu. Praktikatu, ikusi ondo, erabili logika esan dizuedana, azpitik dagoenari ikurra aldatu behar diot, goitik dagoenari ez, da denbora guztian bardina, baina nik badakit, kasu hauetan ez dela hain erraza. Behar bada, igoko ditut bideo gehiago hau azaltzen, baina ikusiko da. Daukazue bideo bardina eraderaz, tenéis el mismo vídeo en castellano en el canal de Asia Academia, jarrain dezakezue Instagramen, TikToken eta batez ere YouTubeen. Komentatu, konpartitu eta horrengon gaude. Agur!